Berrikuntza, handi bat izan da lekontan gaztelekuan antolatzia sari banaketa hau, eta ikusten dut, arrakasta izan duela konbokatoriak, eta esan bezala nik pozten naiz, udaletxean parte naizen aldetik, eta antolakuntzako partaide naizenetik. Antia, literatur lehiaketaren 20. edizioa izan da aurten, eta 20. edizio honetan bi kategoria izan ditugu. Aurren kategoria, hau da lehen hezkuntzako parte hartzaileen edo idazleentzako kategoria, eta gazteen kategoria, hau da bigarren hezkuntzakoena, 12tik 16 urtera bitartekoena. Irabazi duena Mundu Hobeago Bat izeneko idazlanarekin Gorane Kobas izan da. Beraz, bigarren saria, orduan aurren kategorian, idazlanaren izenburua Begira ezazu aurrera, eta idazlea Olatz Gorroño Belanzaran izan da. Heriotzaren bidea idazlanarekin Maitane Arretxe Goena. Lehen bezala, 3. saritik lehenengora. Kasu honetan, 3. saria, bigarren hezkuntzan, 180 euroko sari bat, bizitza aldatu zion begirada idazlanarekin, Olatz Goia Ostolazak irabazi du. Bigarren saria 360 euro. Idazlan irabazlea Bihurgune Biziduna, Aritz Lepon Alcalá. Lehenengo saria 600 eurokoa da, eta irabaziduna Maitasunetik Maite Minera idazlanarekin Naroa Agirre Arazamena.